Ni horien sartuko naz, zuzendari laguntzaile moduan beste obra batean, otsailera arte. Gero badauzkate hiru kartel egiten ari nazena. Uste dut ezin dela esan, hori esintzut diren. Eta gero beste obra bat loraldiaren barruan estrenatuko dena. Eta printzipioz bertan aktore moduan egongo naz. Baina ez dakit hori ere esan daiteken, izenik esan gabe taula, baina hori da etortzeke dagoena. Eta zinema? Zineman ez, oso zaila da, audiovisualak egiten ari direz gauza, baina niri benetan nora egin ondoren eta 2019an grabatu genuen, hor badago, ez dakit, zulo beltz bat audiovisualetan. Ez dakit etorriko den, espero